Dortoka zekena. Nigeriako Oio herrian, Andre zahar bat zijoan oinez etxerantz, buruan karga astuna hartuta. Txakurrak eta Dortokak ikusi zuten. Txakurrak Iroko zuen izena, eta Dortokak Ilapa. Andre gaixoa, esan zuen txakurrak, lagunduko diogu. Ez dut horretan denborari galdu nahi, erantzun zuen Dortokak. Adinekoei lagundu inbertzaie, Ilapa. Hori irakatsi digute. Zaharrek ez dute izaten gazteok beste indar gauzak eramateko. Dortoka patxadatxu eseri zen. Beraz, txakurra bera bakarrik joan zen Andrearen gana. Ekartzazu, Andrea, neuk eramango dut. Ene, mila esker, txiki. Ez horregatik. Etxiko atarira heldu zirenean, Andreak esan zion txakurrari. Yoruben kulturan saria ematen diogu laguntzen digunari. Zatoz? Gela ilun batean sartu ziren. Argia piztu eta tamaina desberdineko 3 danbor. Hartu nahi duzuna, esan zuen Andreak. Zerbaiten apeta duzula sentitzen duzunean, jo danborra 3 aldiz eta gauzatu egingo da. Eskerrik asko, Andrea! Ez horregatik. Handi gutxira, gosetea heldu zen oiora. Txakurrak aldiz, janarian pentsatu, danborra 3 aldiz jo, eta nahi zuen ura agertzen zitzaion eskuartera. Horrela ba, nabarmen hasi zen potolotzen. Dortokari deigarri egin zitzaion. Herritarrak gose eta nire laguna Lodi? Nola da hori? Beraz, zuzenean galdetzea erabaki zuen. Orduan, txakurrak danborrarena kontatu zion. Ea, utzi niri. Dortoka danborra jo eta janaria agertu zen. Baina zergatik aukeratu zenuen 3 txikiena, Iroko? Galdetu zion lagunari. Ba, Andreak eman zidanarekin pozik nengoelako. Baina Dortoka ez zen erantzunarekin gustora geratu. Danbor handiarekin jatetxe bat ireki ahalko zenuke, eta aberastu. Esan dizut, Ilapa, ez dut gehiago behar. Baina Dortoka ekin eta ekin. Iroko hartu espadu, danbor handia libre egongo da. Dortoka Andrearen etxera joan zen, eta danborra handia ostu zuen. Bueltan, bere gelan sartu, ate guztiak itxi eta jotzen hasi zen. Ez 3 aldiz, jo eta zu baizik, garrasi batean gauzak eskatzen. Arroza nahi dut, eta fufua, oilasko errea eta txokolatea. Txokolate asko, eta goxokiak, eta piruletak, eta litxarreriak, eta patatak. Bapatean, dardaraka hasi zen danborra. Dar eta gero pun! Lerketa. Eta orduan, maskerade bat agertu zen. Plaf! Ekintza zintzoen espiritua. Hori ez da zurea, oiukatu zion Dortokari. Arrazoia, jauna, Dortokak apal-apal. Badakizu zer egin behar duzun, ezta? Ilapa Dortokak ostutakoa itzuli behar izan zuen. Eta barkamena eskatu, oiotar guztien aurrean.
Barkatu, Andrea, ez dut berriro egingo. Barkatu, Iroko, ez dut lagunik galdu nahi. Eta orduan, plaf! Maskeradea etorri bezalaxe joan zen. Eta hala bazan ez pasan, Dordokak ikasi zuen, 1. Ez osten. 2. Zekena ez izaten. 3. Zeukanaz posten. Eta 4. Ahal dela ingurukoei laguntzen.